Gaueko 11:32 2-4 irabazi dio Realak Aston Villari Bescot Stadiumen Birminghamen jokatutako lagunarteko norgehiagoka Pellegrino Matarazzok zuzendutako taldearen laugarren lagunarteko norgehiagoka izan da gaurkoa, lehenengoa galdu egin zuen Pau taldearen aurka 1-1, bigarrena Racingen aurka Zubietan baita ere berdindu egin zuen, aurrekoan Ingalaterrako bira honetako lehen norgehiagoka jokatu zuen Wolverhamptonen aurka, bertan irabazi egin zion 1-2, eta gaurkoan ere Aston Villari 2-4 irabazi dio, ez da garaipen makala izan, gogoratu behar baita Aston Villa Europa Ligako txapelduna dela, Reala urten, 2 urteren ostean itzuli den txapelketako egungo txapelduna, eta Unai Emeryk zuzentzen duen taldea gainera denboraldi honetan txapeldunen liga jokatuko du. Gogoratuko dugu batetik Aston Villa galdu egin zuela aurreko norgehiagoka lagunartekoa 2-1 Oportoren aurka, aldiz Realak 1-2 irabazi zion Wolvesi, beraz bi taldeak dinamika ezberdinetan iritsi dira gaurko honetara. Horiek horrela, hasierako 11koak aipatuko ditugu. Aston Villaren aldetik 4-3-1 sistema ezarri du Emeryk, Bizot izan da tepean, atzealdean lauko lerroan Kaxek jokatu du eskuinetik, Matzenek ezkerretik, Minks eta Zise izan dira atzealdearen erdialdean, Joe Gomez eta Barkley osatu dute Euskara bikoitza, Hemmings izan da erdipuntan, Burrowsek jokatu du eskuinetik, ezkerretik Emi Buendiak eta puntan Matjo izan da. Reala berriz 4-3-3ko ohiko sistemarekin irten da, Remiro izan da tepean, atzealdean lauko lerroan Aramburu jokatu du eskuinetik, Sergio Gomezek ezkerretik, Jon Martin eta Zubeldia izan dira atzealdearen erdialdean, Jangel Herrerak, Solerrek eta Turrientesek osatu dute zelai erdia, eta goian eskuinetik Barrenetxe izan da, ezkerretik Alex Martxal eta puntan Horri Oskarson. Egia esan partida hasieratik lehenengo 2 minutuetan batez ere Realak ongi jokatu du, eta batez ere fokua Realean jarri nahiko nuke. Izan ere gauza asko eta interesgarriak ikusi dira gaurko honetan. Lehenik eta behin ikusi da atzealdean Realak asko daukala hobetzeko, ikeragarri dauka hobetzeko, hor argi dago erdiko atzelari bat fitxatu beharra daukala, naiz eta Kazunari Kita, Luken Beitia, jokalari hauek maila ona ematen ari diren, hor erdiko atzelari bat fitxatu beharra dago bai edo bai. Bestalde, Alex Martxalen norgehiagoka azpimarratzea gustatuko litzaidake. Ezkerraldetik jokatu du, Ansoaingo jokalariak, normalean Sansen ere bertan jokatu izan du, eta Rino Matarazzok eta Sergio Francisco katera izan dutenean ere bertan jokatu izan du, eta gaur ere postu horretan izan da, eta partida bikaina, partida oso ona egin du, egia esan, partida bikaina jokatu du, oroar, hasieratik bukaerara arte Alex Martxalek jokatu dituen minutu horietan, eta batez ere ez soilik erasoan, baizik eta atzealdean ere, zenbat lagundu duen, falta bat ere egin dio, halabeharrez Aston Villako jokalariari erasoan, baina ikusi da inplikazioa eta konpromezua badituela jokalari honek, eta hori nik uste Rino Matarazzok kontuan izango duela. Kontuan hartzeko beste gauza bat gaur Jangelek egin duen partida. Aurrekoan Racingen aurka makal ikusi genuen bezala, gaur Jangel ongi ikusi dut. Eta iruditzen zait bere maila hartzen doan enean, Venezuelako jokalaria bere maila hartzen doan enean, oraingoan ere Realari asko emango diola. Aurreko urtean atera zen hainbat partidetan ikusi zen, gehigarri on bat izan ziteken jokalaria zela, zelai erdian dituen baldintzengatik, euskarri moduan jokatu dezake, baloiak lapurtzen abila da, erasora joaten denean ere hor jokalari baliagarria izan daiteke, hainbat doai ditu Jangel Herrerak, eta horiek Realak baliatu beharra dauzka, ikusiko dugu ea
lesioek noski errespetatzen duten aurtengoan Venezuelako jokalaria. Ander Barrenetxea ere fin aritu da, egia da behar bada hori ez dela berari gehien gustatzen zaion postua, eskuinalde hori, baina Gonzalo Guedes horredukita, horrekin konformatu beharko du Barrenetxeak hasiera batean hasieratik jokatu nahi badu, Kuborekin kompetentzia hasiera batean behintzat errazagoa baitu irabazteko edo probableagoa baita irabazteko Gonzalo Guedesekin baino, eta Barrenetxea ere ongi ikusi dugu postu horretara ongi egokitu da, joan den denboraldian ere bertatik jokatu zituen partidetan fin aritu zen Donostiako jokalaria, eta ea zer ematen dion taldeari. Galetako jokalaria, gaurkoan behar bada Aranburu eta Sergio Gomez ez ditugu horren sakon ikusi, askoz gehiago eman dizkiete bandak eta askatasuna, Egalak eta askatasuna Martxali eta Barrenetxeari. Gaur nik uste Rino Mataratzok lehentasuna eman diola atzealdean ongi defenditzeari, eta oroar ongi irten zaio, ez? 2-4 irabazi du Realak, egia bi goletan behar bada atzealdeak zerbait gehiago egin zezakeela, baina erdietsi dituen golak interesgarriak izan dira. Aztertzeko izan ere, lehengo urtean behar bada, lehengo denboraldian edukietzuen zorte hori edo, esan daiteke gaurko honetan eduki duela, eta ez da zortea bakarrik, jokalariek sinesten dute, jokalariak azkenera arte joaten dira jokaldiaren bila, eta gaur bi gol horrelaxe izan dira. Lehenengoa Carlos Solerrek erdietsi duena, Martxal dena jokaldia amaitu da zegoela zirudienean, bertara joan delako iritsi da, eta azkenerako Solerrek aldaratzean sartu du gola, baina hor Leix Martxalen lana aipagarria eta ezinbestekoa izan da. Eta bestetik, azken gola Iñaki Ruperezek sartutakoa, ze garrantzitsua Iñaki Ruperez berriro ere lehen taldearen dinamikan egotean, soaingo jokalariak joan den urtean, joan den denboraldian eskuratu zuen lehen taldeko zenbakia, baina lesio luze baten ondorio zetzuen partida bakar bat jokatzerik izan, aurten denboraldi aurrea taldearekin egiten ari da, maila ona ematen ari da, errendimendu ona, eta badirudi aurten debuta egin ahalko duela lehen mailan Realarekin. Kopan jada debuta egina du, 23 urte dauzka dagoeneko Ruperezek, baina maila ona ematen ari da, Mataratzo ere konfiantza ematen ari da berari, eta esan daiteke Ruperez bera zelaian erantzuten ari dela alde horretatik. Ondoren, Santzeko jokalariak, ez zer esan, asko gustatu zait Dani Diaz, ateratzen den bakoitzean bai Antzotegik, bai Rino Mataratzok berdina eskatzen diote, izkin egin, alboko marra bilatu eta gauzak ateratzeko, horretarako gaitasun aparta baitu Kantabriako jokalariak, eta gaur ere hori egin du. Bestalde, Gorka Karrera, eduki duen lehenengoa, Zas, barrura, lehen taldean egon beharra daukan jokalaria da, Gorka Karrera, behin eta berriro esan dudan gauza bat izan da, eta mantenduko dudana, iruditzen zait, Oiartzabal eta Oskarsonekin batera, konfiantza eman behar zaion jokalaria Gorka Karrera dela. Joan den denboraldian 12 gol erdietsi zituen bigarren mailan, ez da bat ere maila makala bigarren maila hori, eta Gorka Karrerak hala ere erakutsi zuen hor jokatzeko ere doaiak badituela. Eta, gainontzean Realarentzat garaipen garrantzitsua gaurkoa, konfiantza hartzeko, jokalariak ikusten da, pixkanaka puntuan jartzen ari direla, presioan ere eraginkorra izan da hainbatetan, hori funtsezkoa da, eta Aston Villari kosta egin zaio presio horietatik askotan irtetea, oro harre Emeriren taldea zenbait unetan Realaren menturan ibili behar izan du, zenbait unetan ere norgehiagoka dominatu du, eta Realak horixe, hankazulo handiena atzealdean duela bideo sieran esan dugun bezala.
Jada amaitzen ari garen honetan, apur bat, denboraldi honetan izango dugun berrikuntza baten inguruan hitz egingo dizuet. Izan ere, aurten prentsaurrekoak izango dira protagonista kirolunean, bai Rino Mataratzorenak, bai Jonan Sotegirenak, bai Arturo Ruizenak, Realeko hiru taldeetako entrenatzaileen prentsaurrekoak hemen aztergai izango ditugu, eta alde heinean, behintzat, lehen mailakoak, gizonezkoen lehen mailakoak ziur, emakumezkoen lehen mailakoak ikusiko dugu, eta gizonezkoen bigarren mailakoak ere ikusiko dugu, ea aurkarien prentsaurrekoak lortzerik baote daukagun, baina lehen taldekoak ziur hemen izango dituzue, eta banan-banan galderaz galdera aztertuko dugu, eta horrekin batera egingo genuke partida horien atarikoa. Hauxe beraz, esan beharrekoa gogoratu, Aston Villak 2, Realak 4 Biscot Stadiumen.